Aurten, beraz urte berezi bat izango da EHZ-taren zat, transizio urte bat. Sortu zen, badu, nire ustez urte batzu, gure burua eta proiektua galdezkatzen ari girela, ginela, baina beti ginen urrengo festivala egin beharrean. Eta jazko anulazioaz geroztik, iduritu zaigu behar bada momentu egokia zela, edo denbora gehiago genuela, justuki distantzia pixka bat hartzeko, gure burua pausatzeko, eta zinez proiektuari pentsatzeko eta proiektua garatzeko. Beraz, aurten diagnostiko talde bat sortu dugu, preseski, beraz, pentsaketa guzi hori ere amango zuena. Hiru faseetan banatu da diagnostiko hori. Lehen fasea zen guretzat bizki garrantzitsua zena, joatea zinez laguntzaile edo publikoaren gana ikusteko zer pentsatzen zuten bai festivalaz, proiektuaz, elkarteaz ere, baina ere ateratzeko iparraldeko pixka eta argazki bat jakiteko zertan ginen, eta gure laguntzailak nun kokatzen ziren ere. Bigarren fase batean helburua zen gehiago, justuki gure helburuak eta baloreak berri zehaztea, ikustea ean aldatu ziren edo ez, eta hori zinez idatzian uztea. Eta hor orain hirugarren fasean gira bete-betean, eta hor ideia da publiko osoari, gure laguntzailei, denei aukera ematea EHZ-ari beraiek 2019-erako ikusten duten proiektua proposatzeko. Erri-zerri bilkurak egin genituelarik, itzorduaren garrantzia ala ere atera da. Eta beraz, egan nahi du publikoak ere garrantzia ematen dakola hori. Horregatik, festivala egitea deliberatu dugu. Pixka bat era berezian, gure helburua zen ere publikoak ezagutzen zuen eskemarekin haustura bat erakustea. Preseski, transizio urte batean girela behitz azpimarratzeko. Eta diagnostikoak egin zuen lan hori erri-zerriz ibiltzea, pentsatu dugu interesgarria izan entzela festivalean ere olako jarrera bat izatea. Egan nahi du festivala mugitzea publikoaren gana ere, horregatik ibiltaria izango da aurtengo EHZ-eta. Hiru egun, hiru egi, beraz, 29an Baigorrin, ekainaren 30an Baionan eta uztailaren lehenean Itsasun.